Kaixo lagunak, gaurko bideo tutorialean PowerPointa erabiliz gure jolasei binkuloak sortzen ikasiko dugu. Horretarako nire kasuan portada bat sortu dut. Hemen jarriko ditugu gure binkuloak. Horretarako insertar vínculos, vista general de las diapositivas. Hemen nahi ditugun diapositibak aukeratuko ditugu. Nire kasuan, guzti hauek. Efektua emango diet, orain edo gero egitea dau. Nik orain egingo dut, modu honetan denak presusten ditut. Orain ordenan jarri. Eta beste gauzat egingo duguna izango da, jolas bakoitzean gure portadara joateko aukera eman. Egingo dugun lehenengo gauza izango da, en transiciones, al hacer clic con el mouse, kendu. Modu honetan, aurrak jolasten ari direnean, karratutik kanpo eman arren ez dira diapositibaz aldatuko. Orain egingo duguna da, insertar vínculo, vista general de las diapositivas, eta hemen gure portadara binkulo egingo dugu. Hau onera utzi dezakegu edo nahi dugun irudia jarri. Adibidez, cambiar imagen eta ikono bat jar dezakegu. Ikonoetan gezi bat jartza daukegu, adibidez, eta modu honetan hemen sakatzean atzera egingo dugu. Ikus dezakegu. Hemen sakatuzkero, gure jolasera goaz, jolas dezakegu, eta nahiz eta kanpoan eman ez da deus pasatzen, eta bukatzen dugunean, berriro gure portadara joaten gera.